Ongi etorri beste bideo batera YouTubeen. Eta bideo honetan azaldu nahi dizuet entrenamendu baten estruktura nola izan behar don pausoz pauso. Vale? Azue baita eukitzeko idea general bat, ea, guain arte egin zuen entrenamendu hoi, ondo daun edo igual, pauson bat falta zaion. Vale, orduan, introduzio egin gehiago lego gabe, guazen hastea. Lehenik eta behin, klaro eduki behar deu, gure entrenamendun helburue zein dan. Vale? Azkenen, entrenamendu bakoitzek helburu diferente bat edukiko do. Azkenen, ez da berdin izango bakarrik masa muskularra irabazi nahi don pertsona baten entrenamendue edo futbolista baten entrenamendue, bere esplosibidadea irabazteko edo rendimentue irabazteko. Vale? Orduan, bideo honetan gehien bat zentrauko naiz hipertrofia irabazteko entrenamendue nola izango da. Vale? Ze seguro nau, bideo hau ikusten nahi izaten 90% helburue hori dela, eta gimnasioa horreta juten zatela. Vale? Orduan, bideo zentrau en hipertrofia. Orduan, entrenamendu hasi beharra dauke beroketa on batekin. Zenik ustez gimnasioa dela toki bakarra edo deporte bakarra, jendea serie efektibokin hasten dana, deuna. Hau da, gimnasioa sartu, ezer berotu behia, serie efektibokin hasten die. Eta hau, akats bastante grabea da, nire ustez. Ze gure gorputze, oaindik ez dau preparauta pixua altxatzeko, eta serie efektibo hori behar dan bezala iteko. Bale, azkenen gure gorputzatalak prepauta egon behar due serie hori afrontatzeko. Eta beroketa hau izango da, beroketa honen estruktura izango da, gure egun horretan tokatzen zaigun mugimendu edo muskulaturan arabera. Bale, azkenen beroketa ez da berdin izango empuje egun bat balin badaukeu, edo dia de pierna balin badaukeu. Azkenen lantzen dien muskulatura eta artikulazion demanda, erabat ezberdine da. Adibidez, empuje egun baten, berotu beharko ditugun artikulazioak izango die gehien bat, sorbalda, ukondok, eskumuturrek eta bizkarrezurre baita. Vale? En cambio, sentadia tokatzen zaigun egun baten, hau da, hanka lantzeko egun baten, en un dia de pierna, gehiago landuko ditugu, gehiago berotuko ditugu, gerrie, belaunek, txorkatilek, eta bizkarra baita seguramente, bale? Bizkarra berotzea beti etortzen da ondo. Orduan, beroketa baita bi parte edukiko ditu. Lehenik eta behin izango da mobilidade partea, parte honetan zentroko gehien bat artikulazioi mobilidade hori ematen, ariketatan rigido ez euteko, bale? Azkenen, geroztan mobilidade gehiago duki, ariketa komodo ingo ditugu, eta lesio horiek prebenituko ditugu, bale? Eta orduan, mobilidade hau indagero, pasauko geha, aktibazio partea. Aktibazio honetan, artikulazioak ez die lantzen, eta zentrauko geha, muskulatura antagonista aktibatzea. Vale, hau zer da, guain azalduko izuet. Adibidez, empuje egun baten lantzen dien muskulatura da pektorala, sorbalda eta tricepsa. Vale, adibidez, presbanka baten, bankun eseita zare, eta barra altxatzen dezunen, petxue eta sorbalda lantzen dezu. Orduan, aktibazio honetan aktibau beharreko muskulatura izan marko litzeke justo movimentu kontrakoa egiten duna. Vale, presbankan kasun izango litzeke deltoides posterior eta dorsala. Azkenen, trakzio, azuk, besoa estenditzen dezunen, muskulatura hori aktibatzen da. Orduan zuk, azken fini presbanka daiteakon, bankuntzare apoiauta, eta base hori aktibauta eukitzeko, bizkar guztie aktibauta eukitzeko, komeni da pare bat ariketa egitea. Vale? Hor, zu bankun ondo estable egoteko. Vale? Eta beste ariketatan baita berdin. Zu balin badukezu sentadilla bat lehenengo ariketa bezala, hor komeni da flexores de cadera deitzen dienak, edo eta gluteoa aktibatzea azkenen horiek emango digue estabilidade hori. Sentadilla bat itxako garaien.
Vale? Orduan, esan duten bezala, mobilidadea eta gero aktibazioa. Gehienetan, mobilidadeek pixkat gehiago irauten do aktibazioa baino. Vale? Mobilidaden izango die 4 bat ariketa eta aktibazioan bikin nahikoa izaten da. Vale? Baino, kalentamientuk en general irango do, 15 minutu, 10 minutu. Nahiko azkarrin da, horrekin nahikoa. Vale? Behin, beroketa hori egin eta gero, pasako gea gure entrenamentuko ariketa printzipalea, al basiko del día. Vale? Hemen, basiko hau aldatzen, pertsona bakoitzek bere basiko eukiko do. Vale? Hobeto esplikatuko naiz. Basikoa aldatzen jundaike deportista edo pertsonan arabera. Vale, azkenen basikok ez die berdinek izango powerlifter batentzat edo da futbolista batentzat edo bakarrik hipertrofia nahi don pertsona batentzat. Igual, adibidez, powerlifter batentzat press banka, sentadilla eta peso muerto, kompetizioko mugimendu die, orduan behaientzat, ariketa horiek die, los básicos, los más importantes. Vale, baino, futbolista batentzat, press banka bat izango da, ariketa komplemento bat, sin más, edo bakarrik hipertrofia bilatzen duen pertsona batentzat, igual, press banka baten partez, sartu dek, igual, press plano bat makinan, igual, press banka bat, pertsona horrentzat, ez da mugimentuik onena, alikta aktibazio onena bilatzeko pektoralen. Vale, orduan, basiko hauek, pertsona arabera aldatzen jungo die. Baina, denok, klaro eki behar deu, gure ariketa importantenak edo gure basikok zein dien. Vale? Orduan, ariketa hau, hasieran sartzen da, ze gehienetan izaten die, ariketak, mentalmente demanda gehiena eskatzen duenak, hau da, konzentrazio maila handie eskatzen duenak, eta fatiga gehiena demandatzen duenak, bale, hau da, neke gehiena suposatzen duenak, orduan sentidu gehiena dauke, ariketa hauek hasieran jartzea, guain dio, mentalmente fresko garenen, gure konzentrazio maila altu daunen, guain dio, motivazioa baita altu daunen, eta energia aldetio baita atope garenen, bale. Zer askotan baita ikusteet, pertsona batzuk, basiko hau edo ariketa printzipal hau, igual, bi ariketa eginda gero sartzen duela. Baina, zuek, printzipiate bali mazate, eta guain dela gutxi hasi bali mazate gimnasion, kompletamente rekomendatzen dizuet, ariketa basiko hau hasieran sartzea. Ze, klaro, konzentrazio maila hau, seguramente ariketa egiten junala, geisten jungo da, orduan zuk, hasieran egiten badiuzu bi ariketa, ez dina gorren demandate, baino, ja, azken finen, bi ariketa horiek indituzu, eta orduan, ja, hirugarrengo ariketa horretan seguramente etzea horren konzentrauta hongo. Eta ariketa basiko batek, konzentrazio maila handie behar do. Azkenen da ariketa bat, lehen esaten bezala, izango da seguramente multiartikularra, pisu librea, energia aldetio gehiena, demanda gehiena daukena. Vale, orduan sentidu guzti dauke, hasieran jartzea eta fuera. Vale, eta orduan, ariketa honen objektiboa izango da, gehien bat, alikta pisu gehiena moitzea. Vale, bilauko dugu, sobrekarga progresiba hori betetzea, eta baita, obviamente, muskulatura objektibo hori lantzea, baina izango da ariketa bat, pisu asko sartuko duguna, mentalmente oso konzentrauta egon barko duguna, eta azkenen gure entrenamentuko ariketa importantena. Vale? Nik gomendatzen dizuet, ariketa hau, repetizio gutxi gota itea, 6-8, inkluso repetizio gutxi gota. Vale? Baina, hipertrofia prozesu bat emeitzet, 6-8 aldea, ondo. Vale? Orduan, ariketa basiko hau bukautakon, jungo gineke ariketa aksesoriota. Vale? Ariketa aksesorio hauek izango die, azkenen basiko hori komplementauko duenak, bere izenak esaten bezala. Vale? Azkenen izango die 3-4 bat ariketa, ez duena horren beste demanda eskatzen, ez energikamente, ez estabilidade aldetio, ez da mentalmente. Vale? Alare horrek ez du esan nahi, ez dienek garrantzitsuk. Vale? Eta
hipertrofia prozesu baten dio gehiago. Hau da, zu masa muskularra irabazteko prozesu baten, ariketa hauek baita, oso interesantek die, bale, ez azkenen, ariketa basiko horretan, seguramente, ez dezu analitikoki muskulatura hori landuko, baina akzesorio hauetan ordea bai. Bale, orduan ariketa hauek baita, garrantzia eman. Bale, baina ariketa hauek esaten bezala mentalmente gutxigo suposatzen duenez, bigarren plano baten uzten ditugu. Osa, lehenengo basikoa egiten dugu, eta gero akzesorio hau eta juten geha. Vale. Gero baita, akzesorio hauen barrun, maila diferente egongo die, demandan arabera. Vale, ez azkenen akzesorio hauen barrun baita, egongo die batzuk energia aldetio gehiago suposatzen duenak, eta karga gehiago sartuko deunak. Empuje egun bat jarriko dugu adibide bezala. Empuje egun baten akzesorioak izan daizke press inclinado con mancuernas, apertura sin polea, eta gero triceps antzako ariketan bat. Vale, orduan, hemen press inclinado bat mancuernakin, ez da igual press banka bezain demandantea, baina alare, bastante demandantea da. Azkenen zuk mankuernak estabilizagarra dauzkezu, bastante pixu aldezu sartu, orduan. Ariketa horretan baita konzentrazio mailak handik izango die eta energia asko suposauko, bale? Orduan, nik aksesorioko lehenengo ariketa horretan gomendatzen dizuet ez jutea repetizio oso altuta. Ni biliko nitzeke, 8-12 tarte horretan, bale? Tarte horretan ibiltzen bali mazate, ondo. Gero ja, beste bigarren aksesoria izango litzeke, lehenengo aksesorio hoi baino demanda gutxiko daukena, eta hemen ja bai gehiago bilako genuke, igual, rango de movimiento gehiago lantzea, pixue alde batea uztea, eta igual gehiago zentratzea teknika horretan, no? Ze azkenen ja bi ariketa sartu ditugu, pixu gehiago sartu daikeguna, karga externa gehiago dauna, empujena adibidea hainez jartzen, zen nik uste denok hobeto ulertuko deula. Press banka baten bastante pixu sartuko deu, press inclinado baten mankuernakin baita, eta adibidez, apertura batzutan, gehiago bilauko deu, rango de movimentu hori, muskuloak gehiago sentitzea, estiramentu hori bilatzea, eta horretako pixun importantzia alde bat utziko deu, eta gehiago teknikan zentrauko gara. Eta gero ja sartuko genuke muskulatura txikiko bat, eta empujetan sartzen dana, tricepsa, baina empujetan involukratzen den muskulatura horri lan kompleto bat emateko. Eta tricepsen sartuko genituzke pare bat ariketa, bi ariketa hola. Hau baita, pertsona arabera aldau ingo litzeke, baina azkenen tricepseko ariketa batek ez dugu gazi baino demandaik suposauko. Konparauta, adibidez, ariketa basikoekin. Orduan, aksesorio hauek egin da gero, sartuko lieke, ariketa kompensatoriok deitzen dienak. Ariketa kompensatorio hauetan, normalen sartzen dienak die, kore ariketak. Hau baita, parte bastante garrantzitsue iruditzen zait. Ze jende askok korea ez do lantzen, eta gero, ariketa basiko egiteakon eta pixu librek egiteakon, nota hau egiten da. Ez azkenen, kore fuerte bat eukitzek, emango diguna da, pixu libretan, segulako estabilidadea. Ez azkenen zuk, kore fuerte bat balin badukezu, sentadilla baten asko zeu beto halko dezu pixu hori manejau, presbanka baten baita, edo zen pixu libretan azkenen, hobeto halko zea mugitu. Eta azkenen zuk, estabilidade aldetio hobeto balin bazoaz, repetiziok asko ze hobeto halko dituzu egin, teknika baita asko ze hobeto halko dezu errespetau, eta horrek esan nahi dona da, azkenen karga gehiago halko dezula moitu, repetizio gehiago halko dituzula egin, eta gehiago halko dezula progresau. Azkenen horrek, lleva a más hipertrofia, hau da, masa muskular gehiago irabaztea. Orduan hau baitan, nik ustez, bastante importantea gala. Koreko lan honetan, saioko geha, plano ezberdinetan lantzen, koreko lana ez da bakarrik korruntza abdominalak ita, udan abdominalak bitzeko. Ez,
hoi baita sartu daike, baina ni baita bilauko nuke, igual, plantxa frontal bat, press pull-off deitzen dana, paseo del granjero, hau baita bastante guapo da una ariketa, eta bastante interesantea egia izan, eta hoi, azkenen plano ezberdinentan landuko ditugun kore ariketak, bale? Osa, gure korea bere osotasunen fuertea izateko eta gure gorputze, en general, fuertea izateko. Bale, orduan, resumiendo, azaldu izuten guztie, eukiko genuke, lehenengo, beroketa bat, entrenamentu horreta dirigituta dauna, bale, hau da, guk entrenamentu horretan empuje movimentu, empujeko muskulatura landu behar balin badeu, beroketa hoi jungoa dirigituta, empujeko artikulazio horieta eta muskulatura antagonista horreta. Vale? Lau bat ariketa mobilidade aldetio eta beste bi aktibazio aldetio. Ondoren, ariketa basikoa gure entrenamentuko ariketa importantena, energia aldetio eta konzentrazio maila aldetio, gehiena suposauko diguna, eta seguramente, fijo, karga gehiena mugituko deuna, vale? Eta baita izango azken ariketa bat, bastante motibauko diguna, vale? Azkenen guk lehenengo ariketa bezala sartzen badeu, ez da dit, estension daiko arrizezu bat, ez da dit, nahi behintzat ez dit motibatzen. Osa, estension daiko arrizezu batek, konparauta sentadilla batekin, nahi sentadilla batek azkenen joa, mentalmente baita gehiago suposatzen dit, osa, asko ze, nahi behintzat, gehiago motibatzen dit. Nahi baita bastante guztante ezkit pixu librek, eta azken nik ustez, klabea dala pixu librek, eta makinak edo azken ariketa gilatuk kombinatzea, gorputz fuerte bat eukitzeko. Azkenen zuk bakarrik ariketa gilatuk iten badituzu, hau da, zuk makina bakarrik erabiltzen badituzu, gero, mankuerna batzu jarretakon, ez ez zu jakingo mankuerna horiek ondo bideratzen, bale? En cambio, zu pixu libretan fuerte balin bazea, zu pixu libre bat, barra bat edo mankuerna bat ondo manejatzen balin badezu, gero, pasatzen zeanen ariketa makinata, seguro nahu zu makina hori al 100% dominauko dezula, bale? Orduan, principianta balin bazea, nik gomendate dizu lehenik eta behin ikastea barra bat ondo manejatzen, mankuerna batzuk baita ondo alineatzen, eta gero ja, zuk kontrol hori daukezunen, makina eta pasatzea, bale? Baina gure basea ondo sortuta egon behar do, azkena baita, korputz fuerte bat eukitzeko. Bale, orduan, pixkat, desbiau inez tematio, baina, esan detena. Bale, gero jungo lieke, accesoriok. Bale, accesorio baita, banau ditugu talde ezberdinetan, segun bere demanda edo konzentrazio maila. Bale, lehenengo jungo da, accesorioa, demanda gehiago daukena, konzentrazio aldetio eta energia aldetio, eta gero jungo gineke, accesorio erresago sartzen. Bale, ez duena horren beste demanda eskatzen, estabilidad aldetio, konzentrazio aldetio, eta gehiago bilako deuna, repetizio altu gota jutea, igual muskuloa, analitikoki lantzea. Bale, eta azkenik sartuko genuke lan kompensatorio hori izan daikela akore, edo igual pierna egun baten, baita aduktorea, gluteo medioa eta holako muskulatura lantzea. Vale? Orduan, gero baita komentau nahiet, azkenen, entrenamentua programatzea oso individuala dela. Vale? Nik hemen azaldu dizuet, en general, ze estruktura euki beharko lukeen entrenamentu batek. Vale? Osa, nik uste entrenamentu baten estruktura, beti, nik uste entrenamentu baten estruktura beti iguala dela. Vale? Azkenezuk estruktura hau ondo betetzen badezu, 100% entrenamentu on bat eukiko dezu. Vale? Gero ja batzuk, den esaten bezala sartzen du igual, ariketa basikoa, hirugarren ariketa bezala, edo igual korea hasieran sartzen du, baina, ara azkenen 1000 forma are entrenamentua programatzeko, baina nik uste programazio mota honek eta estruktura honek sentidu guztia daukela, eta batez hasi berri bali mazate, eta guandik ez bali nagukezu idea asko nola estruktura behar dan entrenamentu bat, hau oso ondo etorreko zaizuela.
vale? Gero ja guston arabera edo ikusten badezue, jo, nahi igual Korea bukaran pereza matei eta inoiz ez egiten. Bueno, hasieran baita igual sartu daigezue, vale? Aktibazio modun, edo igual ikusten badezue sentadilla baten kuadrizepsa ez daizuela horren beste aktibatzen, igual interesante izan daike hasieran sartzea igual extensión de cuádriceps batzuk, pixkat hankak bombeatzeko, eta igual sentadilla baten, hobeto lan egiteko. Baina, bueno, hau gazkenen ja die pequeños matices, no? Baina, bueno, nik uste base hori, betetzen badezue, ondo zoaztela. Eta gero baita, obviamente, eta ezkezue bete barra, ariketa horiek, intensidade egin itea, teknika ondo itea, volumen, entrenamentu volumen on bat eukitzea baita. Azkenen ariketa bakoitzetan egin behar dituzuen serie kopurue eta hori dena ondo estrukturauta eukitzea. Hortaz, esperoet bideoa gustau izana, gaurka baita pixkat bideo teorikoa izan da, apuntek hartzekoa, eta esperoet zerbait ikasi izana, zuen entrenamentuan sartu ari izatea gaur azaldu detena, eta gustau baldin bazaizue, beti ezela like bat eman, komentarion bat baita egin daikezue, eta aurrerantzen igoko dituten bideok ez galtzeko suscribitu kanalea, bale? Así que eskerrik asko hemen egoteatio eta hurrengo bideo arte. Venga.